Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu da maiatzaren 28ko parlamenturako, udaletarako eta kontzejoetarako hauteskundetarako 816 hautagaitzen zerrenda. Txibite lehendakariak proiektu berri bat ezagutu du eguzki energia biltzeko parke fotovoltaikoetan instalatutako baterien bidez. Irulegiko multzoa interes kulturaleko ondasun izendatua izan da. Nafarroko gobernuak 2023-2025 diru laguntzen plan estrategikoa berrikustea eta eguneratzea onartu du parlamentura bidaltzeko. Iruindarri dei egin zaie gaur arratsaldean udaletxera joan eta osasunari babesa emateko bideoak grabatzeko Errege Koparen finalaren karietara. Donapea auzoa berriaren hirigintza diseinua hasi da 5.000 etxe bizitza, bide oinezko eta bizikleta konexioak eta parke natural handi bat aurre ikusita. Larun batean ospatuko da beran urteroko Hazienda Feria. Pello Apezetxea Zubiri ikerketa bekaren lehen edizioaren aurkezpen egin duten. Bortzeunta 19.272 personak, hau da Nafarroan bizi diren 489.458 lagunek eta atzerrian bizi diren 29.804 lagunek eman izango dute Nafarroko parlamenturako hauteskundetarako botoa maiatzaren 28an, eta egun horretan bertan foru komunitateko 272 udalerri eta 345 kontzejoetarako ordezkariak hautatuko dira. Nafarroko aldizkari ofizialak argitaratu ditu aurkeztu diren hautagaitzak. Nafarroko parlamentuaren kasuan 11 dira. 578 hautagairekin. UPN, PSN, Geroa Bai, EH Bildu, Partido Popular, Ciudadanos, Contigo Navarra, Vox, Por un Mundo Más Justo, Eguzkilore eta Voluntad Foral Navarra gunea. Kontsejoi dagokionez 282 hautagai aurkeztu dira 902 hautagairekin. Udal hauteskundei dagokionez 513 hautagaitza aurkeztu dira 5.800 hautagairekin. Gogoratu behar da, datorren asteartean maiatzabia Nafarroko aldizkari ofizialak behin betiko hautagaitzak argitaratuko dituela. Nafarroko lehendakariak proiektu berri bat ezagutu du, instalazio fotovoltaikoek sortutako energia biltzeko baterien bidez. 7 milioi euroko inbertsio du proiektuak eta Ríos Renovables Group enpresak Kortesen eta Valladoliden dituen parke fotovoltaikoetan ezarriko da. Teknologiari esker sortutako energia gehien sortzen den uneetan biltegiratu ahal izango da eta sareari eman ahal izango zaio, eskaera handia denean eta ekoizpena txikia denean, edo eguzki erradiaziorik ez dagoenean. Zehazki bi eguzki instalazio fotovoltaikoak 20 megabatio inguru dira, eta proiektu berriak 15 megabatiotara biltegiratzea iritsiko diren bateriak instalatzea aurreikusten du. Lehendakariak enpresaren Fustiñanako instalazioa bisitatu ditu eta energia berriztagarriak barneratzeko proiektuak dakarren hobekuntza garrantzitsua baloratu du. Ríos Renovables Group enpleguaren alde egindako apustuaren nabarmendu du, azken urtean plantilla 80 hazi baita. 250 personara iritsi arte. Azkenik, eskerrak eman dizke foru komunitatearen egitura ekonomiko eta sozialari egin dioten funtsesko ekarpenagatik, berrikuntzaren eta nazioartekotzearen arlotan sustatzaile diren enpresei. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran Irulegiko multzoa Aranguren ibarran interes kulturaleko ondasun izendatzea erabaki du. Gune arkeologikori gazteloren hondakinek eta aurreko habitat protohistorikoak osatzen dute. Burdin aroaren amaierako brontze erdialetik aintzinera. Habitat horietan aintzinako kastroa edo erromatarren aurreko gotorlekoa eta aurrekari badaude. Kultura eta Kirol departamentuak azaroan abiarazi zuen multzoren interes kulturaleko ondasun izendapena egiteko ekimena zeinen gainean aldeko txostena eman zuen, joan den martxoren 31an Nafarroko Kultura eta Arten Kontseiluko Ondare Historikoaren batzordeak. Nafarroko gobernuaren izendapena oinarri duen espedientean azaltzen da ikuspuntu zientifiko batetik habitat protohistorikoaren sekuentzia zabala. Brontze erdialdetik Burdin aroaren amaiera arte. Alegia Kristo aurretik 2000 eta 1000 arteko epean, ez ohikoa dela eremuan eta Nafarroan Kristo aurreko lehen 1000 urtekoa ezagutze aldera
aztarnategiko multzoaren ageriko potentzial bat eskaintzen duela. Horrez gain adierazi da kontserbazio egoera proposa dela aro hura ezagutzeko, baita lekua euskal lurraldea egituratuko duen opidun gotorleku nolatan bihurtu zen jakiteko ere. Jakina denez, indusketen garapenean zehar, joan den azaroan aztarnategian, Irulegiko eskua topatu zen. Eremuko etxe bizitza bateko ongietorriaren plaka apaingarri bat, euskeraz idatzitako, Kristo aurretik lehen mendeko lehenengo testu ezagunarekin. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran 2023-2025 diru laguntzen plan estrategikoa berrikustea eta eguneratzea onartu du. Gobernuak 570 kakotx 6 milioi euro inbertituko ditu aurten, eta kopuru hori jeisten joango da datozen ekitaldietan. Europako funtsekin finantzatutako hainbat helburu betetzen baitira. Gogoratu behar da diru laguntzei buruzko foru legeak ezartzen duera diru laguntzen plan estrategiko bat egin behar dela 3 urtean behin. Plan hori urtero berrikusiko da eta ekitaldi bakoitzeko apirilean aurkeztuko zaio parlamentuko batzorde eskudunari. Iruñeko udalak hiriaren babesa adierazi nahi dio bere lehen mailako taldeari Erregaren koparen karietara. Maiatzaren 6an larunbatarekin Sevillan jokatuko den finalean. Herritarrek animo mezuak grabatu alizateko, Iruñeko udalak iruindar guztiei dei egin die gaur ortzeguna arratsaldeko 8etatik 8 udaletxeko ezkaratzera Osasuneko kamiseta jantzita joan daitezen. Kamera batek zalegi jokalariei bidali nahi dizkieten mezua jasoko ditu, Iruña osasunarekin dagoela jasota gera dadin, izan ere udalaren kanpainak parte hartzera animatzen du honako mezu honekin. Aurpegia, ahotsa, animoa eta edozer emateko prest gaude gure taldearen alde. Iruindarrek bakarka, kuadrilan, lagunekin, familia artean edo bikoteka grabatzen aldituzte bideoak. Donapea auzo berriaren plangintzan hiriaren hegoaldean itxura hartzen ari da. Garapen urbanistiko berriak 5.000 etxe bizitza eraikitzea aurreikusten du, goietatik erdiak babestuak. Donapeako goi ordokian, Iruñerako hegoaldeko sarrera Zaragoza etorbideak aldatzea, Azpilagaina hegoaldeko bizitegi eta merkataritza eremu berria osatuz, eta 2 mailako bide korapiloa kentzea aztertuz. Eta parke natural handi bat sortzea, auzoa mugatuko duena, 110.000 metro karratukoa, hiriko handienetako bat bilakatuz. Aurreikusitako jarduera eremuak 717.255 metro karratuko azalera du gutxi gora bera, eta argi eta garbi bereizitako 2 eremu ditu, Donapeako goi ordokia eta Zaragozako etorbidearen ingurua. Galar zendearekin udal mugak aldatu ondoren lurzoru hoiek Iruñako udalerrian sartuko dira. Hirigintza gerentziak jakindu Iruñako udal planaren eta Donapea plan partzialaren aldaketa egituratzailea idazteko kontratuaren esleipena. Alonso Hernández Asociados Arkitektura SL estudioa arduratuko da lan honetaz 286.571 euroko aurrekontu izango du eta lana gauzatzeko 18 hilabeteko epea. Bertze urte batez Hazienda feria eginen da asteburuan zehazki larunbatean beran. Berako abeltzainek berako udalaren laguntzarekin antolatu dute feria hau Tokiona Institutoko patioan eta Mukixu zubiaren inguruan izanen da. Goizean goiz hasi eta ordubiak aldera bitartean berako eta eskualdeko hainbat abeltzainen haziendak ikusteko aukera egonen da azokan. Behiak, zaldiak, behorrak, potokak, ahuntzak, ardiak. Horrez gain, bertako ekoizleek beren produktuak salduko dituzte eguraldi ona bada, Mukixu zubiaren inguruan eta txarra egiten badu Tokiona Institutoko estalpean. Azokaren ondotik parte hartzaileek bazkari eginen dute Ricardo Baroja eskolako jangelan. Pello APZ Zubiri ikerketa bekaren lehenbiziko edizioaren aurkezpena egin dute apirilaren 26an. Iruñan Leire Mitxelena Bortziretako euskera mankomunitateko lehendakariak eta Sagrario Aleman Astiz Euskal Zaindiko Nafarroko ordezkariak. Deialdi honek 2 helburu ditu, batetik APZ aumentzea, bertzetik soziolinguistika, dialektologia edota onomastika arloetarako ikerketa lan bat egiteko beka ematea. Bortziretako euskera mankomunitateak eta Euskal Zaindiak sinatutako hitzarmenaren emaitza da beka hau.